Alberdania argitaletxeak aurkezten du Jokin Muñozen Antzararen bidea. Esataria Jose Felipe Auzmendi. Jokin Muñoz Antzararen bidea. Txalotari. Eskerrak dosi handitan Inazio eta Anduria aholkuengatik, Pablori atretzoagatik, eta kaoseneako jendeari aterpeagatik. Iragana bizi dago, eta ispiluek ez dute obeditzen. Hasiera. Ara, ire aitona, tuterara zijoak neskatara, larun batero bezala, esan dio mutiko irriberak mutiko hile horiari. Ondoan dagoen mutiko serioak irribarre xumea egindu, makilgoxoa ahoan, mutiko irriberak esandakoa entzutean. Mutiko hile horiari berriz etzaio bat ere gustatu lagunak esandakoa, eta inpentsan erantzun dio haserre. Ez da nire aitona! Gizon zaharra ate nagusitik irten da dotore lanera doanaren seriotasun berberaz. Lurrin arrastua utzi du atzean. Hile horiak amazenaren gonapetik ikusi du beti gizon hori, beti uzkur, beti mutur beltz. Amaren aita ezpaitzaile sekula hurbildu, ez hitzik egin ere, alaba etxetik, familiatik egotzi zuen ezkeroztik. Artean alargundu berria, ezin izan zuen eraman alaba bakarraren bapateko aurdunaldia eta egotzi egin zuen bai. Oa jornalero nazkagarri hoiekin, beraiek bete baute, beraiek zaindu dezatela ire umea, esaten dute oiukatu ziola Garziatarren etxea utzi zuen egunean. Ire amaren aita baduk ordea, segitu du mutiko irriberak zirika, honek ere ez du makilgoxoa Espainetatik baztertzen. Gustatzen zaie puru baten moduan ahoan edukitzea. Aite korrela edukitzen dute, Espainetatik zintzilik eta txiki eginda kasinoan daudenean. Mutiko serioak ez du oraingo honetan irribarrerik egin, hile horiari bizkarreko bat eman dio. Guazemak bidea libre zegok, eta mahatxparren artetik igo dira ormangora. Bertatik ikusi dute Garzia jauna urrutiratzen, ekuterari aurre egiteko traba baino egiten ez dion traje dotore hori jantzita. Plazako kasinora doa kafe bat hartzera, handik auto batek tuterara eramango du. Etxeko hiru hartzakur erraldoiak jada honetan dauzkate ufaka, urduriantzean baina isilik, ormara igotakoak ezagutuko balituzte bezala. Herriko beste umeak neke zurreratzen dira Ongartziaren etxaldera, beldur handia diete eta hartzakur puska hoiei. Herrian esaten da. Sample complete. Ready to continue?